Bonjour et bienvenue dans mon site troglodytique. Hemen duzue, Richard Rack, izkilarriz idatzi beharreko artista. Richard, duela 30 urte etorri zen Champagne eskualdetik ona. Gaur egun bere etxe bizitza lantoki eta erakustoki den honen bila. Harrian, gizakiak landutako kobazulo baten bila. Orain, bere lantoki duen etxea, bertara iritsi zirenean lantoki eta etxe bizitza zen. Zaharra eta txikia, baina berak buruan zeukan proiektua aurrera atera bitartean zuten bakarra. Orain galeria bisitatzera sartuko gara, eta nik ez da sinistea. Esan digu, erditi sartuko gara, denbora guztian eskubitara bota behar du, eta gero eskerretik atarako gara. Seguro? Ez dakit eskerretik edo eskumatik aterako garen, baina ziur esperientzia paregabea bizita aterako garela. Orain bere lanaren erakustoki dituen galeria hauek duela 100 urte landu zituzten. Bertatik etxeak egiteko harri ateratzeko. Batzuetan galeria hauek ukuilu edo aletegi gisa berrerabiltzen ziren, baina beraietako asko, hau bezala, berriro obra hondakinez edo zaborrez betetzen zituzten. Galeriak berriro garbitu eta atontzeak bere denbora eskatu zion, baina emaitzak merezi izan zuen. Bai, azkenean eskerretik atera gara, eskuma, eta garrantzitsuena, ikusgarria benetan, Nik artea eta asko ez dut ulertzen, baina ikusi duguna benetan oso Zunean, edo zeinek ez dauka aukarea koba baten barruan loiteko, wifi gabe, internetik gabe, lasaitasuna, hurrengoan etorriko niz. Zein da zuen hotelak eskaintzen duen esperientzia bidaiariei? Donc nous proposons une expérience insolite dans un cadre. Eskaintzen dutena horrelako eskualde turistiko batean esperientzia lasai eta paketzu bat toki berezi batean. Eta zuen bidaiariak ze montatakoa dira? Familiak, bikoteak, ze jende etortzen da? Tous les types de clientèle. Herrialde askotako bizitariak jasotzen dituzte eta denentzako tokia hemen. Familiak, bikoteak, lagunak, bakarka, denentzat tokia.